Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri maiatzaren 7ko saiora. Aste artea dugu gaurkoa, maiatzan gaude esan bezala hasieran, baina gero eta gertuago hurbilago daukagu 26a. Itzordu garrantzitsua izango dugu egun horretan, hauteskundeak, tokikoak, foru hauteskundeak eta europakoak, eta horri buruz hitz egingo dugu gaurko elkarrizketa bakarrean. EH Bildutik Bakartxo Ruiz etorriko da foru hauteskundeetarako zerrenda burua. Legislatura honen ebaluaketa egingo du, programan egiten dituzten proposamenen gainean ere arituko da, ze iruditu zitzaion ere pasatako hauteskunde horiek, apirilaren 28koak, orokorrak, eta bar, gero xehetasunak elkarrizketan bertan. Ez da eduki bakarra izango, nahiz eta elkarrizketa bakarra izan, betikoa eskainiko dizuegu agenda, egunkarietako azalak, Iruñerriko albisteak eta efemerideak, eta horretaz gain saioari bukaera emateko kiriketan atala izango dugu. Hor, Oiana Huerta Arrosadiako hilabete kulturalari buruz hitz egingo dugu. Martxan da dagoeneko maiatzaren 2an hasi zen eta ekainaren 2 arte luzatuko da. Jarduerak, anitzak eta eskaintza zabala da, eta gero esan bezala saioaren bukaeran ezagutzeko aukera izango duzue. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Hogei garren mendeko bi gertakizun edo efemeride ditugu. Asteko 1914an Kalifornian Hollywoodeko Majors deitu izan direnetako zinema ekoiztetxetako bat sortu zen, Paramount Pictures. Hamarkada batzuk geroago, 1945 urtean bestalde, Bigarren Mundu Gerraren testu inguruan, Alemaniak amore eman zuen gudari gerrari amaiera emanez Europan. Maiatzaren 7ko titularrak, langabeziak behera egin du. Hilabete batetan 1112 pertsona gutxiago daude egoera honetan. Urte batetan 1928. Foru gobernuak suhiltzaile izateko 2018 lanposturako deialdia egin du. Oposizio bitartez beteko dira lanpostu hauek eta eskaerak telematikoki aurkeztu daitezke ekainaren 5 arte. Frogak irailetik aurrera burutuko dira. Asteazkenean, hau da, bihar Nafarroako Antzerki Eskolak Antzerki Aroaren saio berri bat hartuko du. Manifestu bat deritzon komedia kritikoa taularatuko da arratsaldeko 8etan. Sarrera 8 eurokoa da, taldeendako 5. Emakumeenganako bortizkeria egotzi egiten duten 4 salaketa ipintzen dira egunero. Erkidegoko Nafarroan edoskitu ekimena saritua izan da Amagandiko edoskitzeko Espainiako 10. Kongresuan. Aierdi lehendakari ordeak errekonozimendua jaso du, zehazki estan honenaren 2019 urteko fitur saria. Pentsionistek gizartea mobilizatzeko deia zabaldu dute, maiatzaren 11an izango da hitzordua. Laukoa berritzearen alde egin du Usue Barkos lehendakariak. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Langileen ordutegiaren kontrola Nafarroako 1000 enpresetara iritsiko da hilaren 12an. Azaleko argazkiak Diario de Navarra kantolatutako eztabaida politikoei egiten dio erreferentzia, Diario de Navarraren eztabaidak Tafallan hasiko dira izenburupean. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau irakurri daiteke. Apirilak errekorra hausten du Nafarroan enpleguari dagokionez 286.319 pertsonekin lan egiten. Azaleko argazkian bi udaltzain bizikletan Gaztelu plazatik ikusi daitezke. Izenburu hau jarri da azpian. Bizi poliek hiriburua patruilatu egiten dute dagoeneko.
Garagunkariko titular nagusian Puigdemont hautagaia izango da hasieran hauteskunde batzorde zentralaren betoa izan arren. Azaleko argazkian 112ko helikoptero bat agertzen da. Izenburu hau irakurri daiteke ondoan. Nafarroan suhiltzaileek mendiko erreskatearen arduradunak izatera bueltatzen dira suhiltzaileak. Edabide euskaldunekin jarraituko dugu. Berria egunkarian hau irakurri daiteke. 8 espezietik bat galtzeko arriskuan. Izenburua daraman albistea ipini dute goikaldean eta azalaren erdia osatzen du. Bekaldean gainontzeko edukiak, beraz. Gazarako sueten bat adostu dute, baina Netanyahuk adierazi du ez dela kanpaina amaitu. Hori Mundua atalean, azpian, Arian atalean, Ezker Abertzaleko gazte erakundeen 40 urteko historia bildu dute liburu batetan. Ekonomia arloan ego Euskal Herrian 150.000 langabe baino gutxiago zenbatu dituzte, 2009ko urtarrilean adina. Mundua atalera bueltatuz, Okalanek konponbide... Iruñerriko agendaren txanda. Maiatzaren 12 arte kondestable jauregian, Nafarro oinetza bestaren gaineko erakusketa ikusgai, artea oinez izan argi. Argia ikastolari dagokio aurten Nafarroa oineza, urrian izango dena urtero bezalaxe, eta esan bezala esposizio ibitari honetaz disfrutatzeko aukera dago orain Iruñean, maiatzaren 12 arte. Bestalde maiatzaren 18 arte Zitadelak Inside Out proiektuaren baitan antolatutako erakusketa ikusgai egongo da. Street arteko esposizioa da eta sarrera librea da. Maiatzaren 12 arte Nafarroako 104 taberna ezberdinetan kroketaren 3. Asteaz disfrutatzeko aukera izango da. Eskaintzak izenak esaten duen moduan edo deskribatzen duen moduan kroketaren ingurukoak izango da. Gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan eta Antzerki Aroaren baitan obra bat euskaraz, manifestu bat, komedia kritikoa da eta sarrerak 8 € balio du. Taldeentzat 5 € da sarrera. Gaur arratsaldeko 8:30 bukatzeko Odei artea goizean arratsalde gau partean lainotxo egongo da, baliteke arratsaldearen azken ordutan eta gauean euritxiki egitea. Ego mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean tarteka mendebaldekoa. Temperatura maksima gutxi edo nahiko igoko dira. Zerua oso lainotxo egongo da, egunaren lehenengo partean zaparrada batzu botako ditu arratsaldean atertu egingo du. Ego mendebaldeko haize bizia ibiliko da, arratsaldean tarteka mendebaldekoa nagusituz. Temperatura minimak gutxi igo eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Iruñerriko berriekin joango gara orain, asteko Orkoien. Mendikur Kirol instalazioetako taberna kafetegia kudeatzeko eskariak aurkezteko epea zabalik da dagoeneko. Konkretuki maiatzaren 14 arte aukera dago. Baldintzak eta bestelako informazioa udal weborrian kontsultatu daiteke Orkoiengo udalaren webgunean. Udarekin batera jaietan pentsatzeko garaian gaude edo prestakuntzetan behintzat. Horregatik, bestak jaiak iragarriko dituen kartela diseinatzeko
txapelketa martxan da, jada. Delduek eta aurrek parte hartu dezakete bertan eta obrak edo lanak aurkezteko epea maiatzaren 15ean itxiko da. Baldintzak udalaren weborrian, Orkoiengo udalaren webgunean kontsultatu daitezke. Kulturari buruz hitz egiten jarraituz, ikasturte honetan euskara ikasten ari direnek diru laguntzak subentzioak eskatzeko aukera dute Orkoienen. Epea irekita dago irailaren 27ra arte, denbora dago beraz. Xehetasunak aurrekoetan bezalaxe udal weborrian. Berri edo albiste gehiago, urrengo ikasturteari begira Ostadar eskolan onartuak izan direnen zerrenda zintzilikatu eginda. Onartuak izan direnak eta baztertuak noski. Udal weborrian ikusgai. Amaitzeko apirilean Kayaba enpresa japoniarrak Orkoienen duen konpainia izteko asmoa ezagutu genuen. 136 langile kaleratuko dira eta 2021 urtean udalerriko konpainia itxi egingo da. Honen arira udalak adierazpen instituzionala egin du autu horren kontra azalduz eta lana erakartzeko eta lan baldintza onak adosten dituen plan industrial baten ituna eskatuz Kayabari. Era berean, adierazpen berberean, Nafarroako gobernua tartean sartzeko eskaria egiten da, konpainia honen etorkizuna bermatzeko edota langileriari, langileei aukera duinak eskaintzeko. Hauei, langileei ere babesa eskaini egin dio udalak eta mobilizazioetara atxikitu eginda. Burlataren txanda. Maiatzarrok jaialdia iritsi da, 25. urteurrena da aurten gainera. Maiatzaren 4an hasi zen eta urrengo hitzorduak maiatzaren 11, 18 eta 25ean izango dira urrengo hitzorduak Kulturetxean eta Euskal Herria Peñan. Programa osoa Maiatzarrokaren Facebook orrian ikusi daiteke. Burlatarekin jarraituz eta ospakizunei buruz hitz egiten jarraituz, jaien gaineko kartel eta argazki lehiaketa edo txapelketa deitu eginda burlatan. Oinarri eta informazio guztia udalaren webgunean zintzilikatu da, beraz interesatuek araio dezakete. Helduek eta aurrek hartu dezakete parte eta lanak aurkezteko azken eguna ekainaren 12a izango da. Epe gehiago, maiatzaren 19ra arte burlatatik autobusez ze jaietara joateko aukera izango den botoen bitartez erabaki ahalko da. Udaleko web orrialdean gauzatu behar da edo eman behar da boto hori. Hiru aukeren artean hautatu edo erabaki daiteke eta 1989 eta 2001 urteen artean jaiotako eta burlatan errotatuta daudenek egin dezakete edo eman dezakete boto hori. Amaitzeko urrengo ikasturterako udal aurre eskolan onartuak izan direnen behinbeineko zerrenda udal weborrian zintzilikatu eginda eta hortaz han bertan kontsultatu daiteke dagoeneko. Egin dezagun aurrera, Berriobeiti. Maiatzaren 11an eta 12an kirol eguna ospatuko da Berriobeitin eta Artikan, aste honetan. Egitaraua udal weborrian ezagutarazi eginda eta ekitaldia ez da bi jardunaldi hoietara mugatzen. Hilabete osoan zehar, maiatza osoan zehar, emakumezkoen kirola izena daraman edo deritzon Iñaki Bergararen erakusketa bat ikusgai izango da edo ikusgai da dagoeneko Maria de Maeztu Kulturetxean. Kirola ez da Berriobitiko apostu bakarra. Euskarazko aur udalekuak diruz laguntzeko deialdia eginda. Euskara hutsezko kanpaldietarako subentzioak edo diru laguntzak dira hauek. D ereduko ikasleentzat, haiei zuzendutakoak, zentro publikoetan edo ikastoletan ikasten dutenentzat. Oinarriak, baldintzak, informazio guztia udal weborrian zintzilikatu eginda eta han bertan kontsultatu daiteke. Hezkuntzari buruz hitz egiten jarraituz, Orreaga Musika Eskolan izena emateko epea maiatzaren 14an irekiko da maiatzaren 17ra arte. Informazio gehiago udal weborrian orreagamusika@gmail.com posta elektronikoan edota 669-725-218 telefono zenbakian. Kanpaldiei buruz hitz egingo dugu berriro ere bukatzeko. Gaur eta bihar maiatzak 7 eta maiatzak 8 udako hiri kanpaldietan apuntatzeko aukera dago. Lau txandetan, ekainaren 4tik abuztuaren 23ra arte burutuko dira kanpaldi hauek eta inskribatzeko 012 telefonora deitu behar da.
Eskaintza elebiduna da, gazteleraz eta euskaraz. Gaztelerazko taldeak Artikan izango dira eta euskarazkoak Berriobeitin. Berriozarrera pasako gara. Maiatzaren 9tik 15ra hiri udalekuetan apuntatzeko aukera izango da. Abuztuaren 5tik 23ra gauzatuko dira. 2007 eta 2015 urteen artean jaiotakoentzat dira euskaraz eta gazteleraz. Inskribaketa 9-0-12-0-12 telefono zenbakira deituz egin daiteke. Bestalde, aste honetan ere, maiatzaren 12 arte konkretuki, memoria historikoaren inguruko ekintzak gauzatzen ari dira Berriozarren. Maiatzaren 9an ostegunarekin arratsaldeko 7:30etan, Camino Agurs izenburua daraman dokumentala proiektatu egingo da kulturgunean eta 11an, maiatzaren 11an Berriozarko memoriaren tokiak bisitatzeko ibilaldia egingo da. Auzo zaharretik irtengo da aipatutako ibilaldi hau goizeko 10etan. Albiste gehiago, udaberria ospatzeko ere tartea dago Berriozarren. Maiatzaren 12an aste honetan ere lorearen eguna ospatu egingo da. Goizeko 11etan hasiko da egitaragua edo programazioa. Loreak Etxaburu kalean landatuko dira aurten 2019 honetan eta parte hartzeko izen ematea beharrezkoa da 9-0-12-0-12 telefonora deituz edo berriozar.eus webgunearen bitartez. Azken eguna bihar maiatzak 8. Bukatzeko jaiak iragartzeko kartela hautatzeko txapelketan edo lehiaketan parte hartzeko lanak maiatzaren 20tik ekainaren 3ra arte jasoko dira. Udaletxeko auzo bulegora igorri behar dira edo han bertan presentzialki aurkeztu. Xehetasunak udal weborrian. Iruñeko berriak bukatzeko. Maiatzaren 20an Nobel sariduna den Mario Vargas Llosa idazleak Nafar hiriburua bisitatuko du nazionalismo eta askatasunaren gaineko hitzaldi bat eskaintzeko. Nazionalismoa askatasunaren kontra izenburua du hitzaldi honek. Baluarteen izango da hitzordua arratsaldeko 7etan esan bezala maiatzaren 20an. Askatasunaren arira Iruñeak eraso sexistetatik libre izan nahi du. Izenburu hori daraman udalaren estrategia azaltzeko jardunaldi batetan parte hartu zuen atzo konsistorioak maiatzaren 6an Granadan. Foroa hausnarketak eta jardunbide egokiak tartekatzeko trukatzeko espazioa da. Iruñeko ordezkaria Laura Lakidain izan zen edo izan da, berdintasun teknikaria dena. Nafar hiriburuko estrategia hau protokolo, materialak eta baliabideak osatutako sistema da. 2017 urtean jarri zen martxan eta Sanferminetan eta auzoetako jaietan aplikatzen da. Honekin batera LGTBI pertsonen integratzea eta berdintasuna sustatzeko, bultzatzeko proiektuak edo ekimenak garatzeko diru laguntzen deialdia eginda Nafar hiriburuan, Iruñean. Xehetasun guztiak udalaren webgunean daude. Hauek ez dira Nafar hiriburuko kezka bakarrak. Ekainaren bira arte Iruñak korrika egingo du minbiziaren kontra. Lasterketa solidarioa izango da ikerketarako dirua jasotzeko. Inskribaketa egin daiteke dagoeneko rockdesport.com webgunean. Maiatzaren 20tik aurrera presentzialki egiteko aukera ere izango da. Elkorte Inglesen egin ahalko da izen emate hori. 6 euro balio du edo, bai, balio du dagoeneko inskribatu ahal zaitezketelako, 6 euro balio du. Kontu gehiago, ingurumen hezkuntzako museoak eztabaida jardunaldiak eta film laburren proiekzioak hartuko ditu Europako trantsizio energetikoaren inguruan. Gaur eta ostegunean izango da eta Ekozine zinema jaialdia dela eta prestatu egin dira, maiatzaren 13tik maiatzaren 16ra arte burutuko dena. Guazen Bakartxo Ruizekin, EH Bildutik dator badakizue aski ezaguna da, eta maiatzaren 26ko hauteskundei buruz hitz egingo dugu berarekin. Maiatzaren 7an gaude, maiatzaren 26a gero eta gertuago dago, eta horri buruz hitz egingo dugu gaurkoan Bakartxo Ruizekin, EH Bilduko foru hauteskundeetarako lehendakari gaia.
Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, lanpetuta eta hiru aste hauetan ba kanpaina polita egiteko gogoz. Bai, egun mugituak. Bai, hoize, baina nik uste mereziko duela. Bai, ilusioarekin. Bai, gainera apirilaren 28an izandako emaitzekin pozik pentsatzen dut. Edo zenolako, bai. Bai, bueno, hor puntu gazti gozo bat gelditu zitzaigun, bazten batean, bueno, 500 boto faltatu izan zitzaizkigun Belen eskainua lortzeko, baina edozein kasutan, ia 47.000 boto lortu izanak, ba posizionean uzten gaitu, ezta, maiatzeko erronka honi aurre egiteko, eta bueno, ba, horrek azken batean 15.000 botoko igoerak badirazten du, bueno, ba EH Bilduk jaso duela Nafar jendartearen zati handi baten babesa, konfidantza eta bueno, ba gora begira jartzen gaitu. Guretzat naturalenak ez diren hauteskunde batzuetan emaitza onak atera baldin baditugu, ia 150ean igo baldin badugu gure boto kopurua, ba horrek esan nahi du eta gu hortaragoaz, ba ambizio osoz atera gaitezkela maiatzean, ba, aldaketaren espazioan lehenengo indarra izatera. Gainera, parte hartzea handia izan zen, ere albistea izan zen, albistetako bat, orduan jendea atera zen ere hori bere haien eskubideen praktikan jartzea, ez? Parte hartu nahi du gizarteak politikan. Hoize, nik uste hauteskunde hauetan bai batzuen eta bai besteen botoa mobilizatu egin dela, aktibatu egin dela, egia da Espainiar Estatuan dagoen egoerari begiratzen baldin badiogu, bueno, ba jende askok boza utila edo boza praktikoa bilatu duela, azken batean, bueno, ba eskuinen gorakada hori saihesteko eta hori neurri batean gertatu da, baina Euskal Herriko emaitzei begiratzen baldin badiegu eta Nafarroan ere kokatzen baldin badugu, ba nik uste EH Bilduk hor atera dituen emaitzak eta lortu duen babesak ere adierazten duela EH Bilduri ematen zaion boza badela eskuinak geldiarazteko boza bat, badela hainbat berme ematen dituen boza eta bueno, azken batean esan bezala, ba uste dute disposizionean uzten gaituela foru eta udal hauteskundei begira. Bai, orokorrean ezkerraren aldea azaldu da gizartea hauteskunde hauetan eta orain dela 4 urte foru hauteskundeetan ere, bueno, aldaketa suertatu zen. Bai, nik uste eta kontuan hartuta marko elektoral diferenteak direla, Espainiako hauteskundetarako jendeak egiten duen hautua beste planteamendu bati begira ere egoten da, eta Espainiar Estatuaren egoerari begira, baina edozein kasutan datuak begiratzen baldin baditugu, garbi dago eskuinaren aldean aldaketaren indarrok irabazi egin dugula. Eta bueno, naiz eta aldea egonen den maiatzeko hauteskundei begira, nik uste maiatzean are emaitza hobeak aterako dituela aldaketaren bloke horrek. Hori, foru erkidegoari dagokionez, ze nolako 4 urteak izan dira? Bueno, esango nuke 2015an gertatutakoa zerbait historikoa izan zela, lehenengo aldia izan zen UPN eta PSN ez besteko gehiengo sozial eta politiko zabal bate artikulatzeko aukera izan zela eta horrek hainbat aukera ireki ditu. Hainbat aukera erregimen zaharraren politikak iraultzeko, hainbat aukera gobernantza eredu berri bat sustatzeko, gardenagoa, bezerokeria gainditzeko, demokratikoagoa eta azken batean bizikidetzan ere urratsak emateko, ezta? Nik uste 4 urte hauetan naiz eta, bueno, bide luzea gelditzen den egiteke, baina bai eskubide sozialei begira, bai hainbat eta hainbat diskriminazio gainditzeari begira eta azken batean eredu demokratikoago bat eraikitzeari begira eta 21. mendeko Nafarroa eraikitzeari begira, ba urratxe importanteak eman direla, ezta? Nik, en fin, ez dut imaginatzen UPN eta PSNren gobernuekin ba eskola bezalako proiektu bat martxan egon zitekenik, ez dut imaginatzen hori ez dugulako inoiz bizi izan, ba medikuntza gradu publikoa izateko atarian egon gintezkenik, edo ez dut imaginatzen errenta bermatua gehien behar duten entzat egun indarrean dagoen bezalakoa izan zitekenik, ezta? De facto azken legegintzaldian
UPN-ek eta PSN-ek hori murriztu egin zuten. Beraz, iruditzen zait, Nafar jendarteak jakingo duela baloratzen, ezberdinen arteko akordioiek izan duten emaitza, ezta? Hori ere, zerbait ineditoa izan delako Nafarroan. Hemen ohituta egon gara beti berberek agindu zezaten, UPN eta PSN-ren arteko elkarlan eta makulu izate horretara, eta legintzaldi honetan zerbait demostratu baldin bada, da aldaketaren indarrok, elkarrekin lan egiteko, akordioak erdiesteko, naiz eta proiektu politiko oso diferenteak izan, horretarako gaitasuna. Eta horrek, azken batean, Nafar jendartearen mesedetan egin duela, eta Nafar jendartearen onuran izan dela. Eta apokalipsia edo Nafarroa eroriko zela, ez dakit, irudikatu nahi zuten hoien aurrean, ba nik uste oso garbi gelditu dela, bai arlo ekonomikoan, bai arlo sozialean, eta bai bizikidetzaren eremuan urratxe importanteak eman direla. Orduan aldaketa nabaritu da, baina hau legislatura bakar bat izan da, orduan errotu behar du oraindik jarraipena izan, bueno, ez dakit nola ikusten duzunzuk. Bai, hoize, 40 urteko edo 80 urteko erregimena, jar diezaiogun bakoitzak nahi duen kopurua, ba ezin dela urtetan erabat irauli. Nik uste lehenengo legintzaldi honetan oinarri batzu jarri ditugula, bereziki UPN eta PSN-ren politika antisozialak eta azken legintzaldiko murrizketa latzak iraultzeko bide bat egin dela eta oinarri batzu jarri direla. Baina benetan orain aldaketaren bigarren fase bat behar da, eta bigarren fase horretan aldaketan sakontzea izango da helburua. Jarri diren, finkatzen, hasi garen oinarri horiek garatu egin behar direlako. Kontuan hartu, 104, oker ez banago, 104 lege onartu ditugula. 104 lege, gehien-gehienak eduki sozial haundikoak. Gehien-gehienak Nafar jendartearen ongizatea hobetzeari begirak. Eta beste batzuk, arkitektura juridiko oso bat osatu dutenak, eredu gardenagoa, eredu demokratikoagoa sustatzeko. Eta, bueno, pues mapa lokalaren legeak esate baterako, bueno, Nafarroaren antolakuntza demokratikoagoa eta orekatuagoa egiteko asmoz, ezta? Horrek garapena behar du, eta lau urte hauetan jarri diren oinarri horiek, orain garatu egin behar dira, eta lau urte hauek ezinbestekoak izango dira hori guztia egiteko. Aldaketak politikan edo oinarriak behintzat, eta gizartea ere aldatu egin da, gauz, bueno, gertakizun asko eman dira lau urteetan zehar, Altsasuko kasua hor dago, besteak beste, demokrazia aipatu duzu, Kataluniaren kasua ere hor daukagu, nola egokitu, ze nolako iritziak duzue zuek zuen aldetik, ze joerak daude gizartean, aldaketaren alde egingo dute oren gonetan, zer uste duzue? Nik uste 2005-ean inflexio puntu bat izan zela, eta Nafar jendartean aldaketa soziopolitiko bat martxan dagoela. Eta 2005-ean horren isla izan genuen. Legintzaldi honetako mobilizazioak aztu gabe, baina nik ere gogorekarri nahi ditut, 2005-aren aurretik mobilizazioak nolako indarra eragin zuen, eta nolako bultzada eman zion gero hautesontzietan ikusi zen gehiengo politikoari. Azken batean, gehiengo sozial bat eratzen joan zen, jendea murrizketen kontra, privatizazioen kontra, ustelkeriaren kontra, eta bestelako eredu baten alde, hizkuntza eskubideen alde, demokraziaren alde mobilizatu zen. Eta kalean irabazi genuen hori, gero hautesontzietan ere islatu zen. Nik komentzituta nago, orain 2019-an ere, horrek izango duela jarraipena. Nik uste, bueno, zailtasunak zailtasun, eta horiek ere ezin ditugu bazter utzi, aldaketaren blokea heterogeneoa da, anitza da, eta zailtasunak izan ditugu. Baina nik ere alderdi mobilizatzaileari begira iruditzen zait, Nafar jendarteak legintzaldi honetan erakutsi duela, jarraitzen duela izaten aldaketaren indarra. Injustizien kontra atera gara kalera, bai Altsasuko kasuarekin, bai indarkeria matxistaren aurka, Sanferminetako bortxaketaren epaiaren arira esate baterako, pensionistak kalean izan ditugu, borroka feministak izugarrizko bultzada izan du, eta olatu guzti horiek dira aldaketa bultzatzen dutenak, eta niko mentzituta nago, zailtasunak zailtasun, eta badakigu ez dela erresa, baina aldaketa
aldaketak jarrai dezan, badagoela nahikoa indar eta badagoela nahikoa borondate sozial. Bai, generoen arteko desberdintasunarei dagokionez, berdintasun legea aitzindaria onartu da ere legislatura honetan. Ba bai, berdintasunaren eremuan oro har izugarrizko urratsa eman dela iruditzen zaitez, bakarrik herrialdeko politikari begira, Nafar gobernuari begira, baizik eta udal askotan ere, nik Iruñeko udala ere aipatu nahi dut, iruditzen zaite aitzindaria izan dela emakumeon kontrako indarkeriaren protokoloak aplikatzerakoan eta politika publikoak egiterakoan. Eta Nafar gobernuari dagokionez, bueno, nik bi lege azpimarratuko nituzke. Bai, LGTB personen eskubide sozialak eta berdintasunerako eskubidea bermatzeko legea, hori aurretik onartu zelako, eta orain legegintzaldiaren ondarretan, emakume eta gizonen arteko berdintasun legea. Iruditzen zait, biak ala biak direla, benetan aitzindariak, eskubideak bermatu egiten dituzte, orain garapena izan behar dute, eta legeak aitortzen dizkigun eremu guztietan gainera, jendartearen eta administrazioaren eremu guztietan aitortzen dituen eskubide horiek gauzagarri egin behar direla. Gauzagarri egin behar direla, indarkeria matxistaren legearekin egin den bezala. Legegintzaldi honetan ere, aurreko legegintzaldiaren ondarretan, onartu zen indarkeriaren kontrako lege hori garatu eginda. Kriston prozesu parte hartzaile eginda, bi urte luzez, eta ekintza plan zehatz bat daukagu. Bueno, ba, bi lege hauekin ere, ekintza plan horiek egin behar dira, eta azken batean horrek, eskubideak bermatzeaz gain, lortu behar du, jendartean dagoen magma hori guztia, jendartean dagoen borondate hori, kontzientzia sozial horrek bide zehatzak izatea benetako berdintasuna lortzaldera. Eta hor, bai enpleguan, bai hezkuntzan, lehen eskolaia aipatzen nuen, irutzen zait hezkidetzan urratsak ematen jarraitzea, eta heziketa afektibo sexual egokia izatea, personen arteko berdintasuna, tratu ona, sustatzea txiki-txikitatik, eta eskolaek hori planteatzen du, zero urtetik abiatuta horrek izango duela giltza, azken batean jendarte demokratikoagoa eta berdintzaileagoa osatzeko. Ahaldundu nahi duzuen beste kolektibo bat ere gazteak dira? Hoize, gazteek erakutsi digute, urte luzez, gazteek ez dutela soilik etorkizuna islatzen, baizik eta gazteak ditugula oraina bera, ez da? Gazteek azken urteetan izugarrizko zailtasunak izan dituzte, bai enpleguari dagokionez, bai hainbat ikasketa egiteko aukerari dagokionez, eta benetan bizitza duina eta bizitza independiente izateko, etxe bizitzaren gaiare ezinbestekoa da jorratzea. Orduan, nik uste legintzaldi honetan urrats batzuk eman direla, basate baterako etxe bizitza arloan emantzipaziorako, bueno, diru laguntza batzuk jarri dira martxan, eta horrek eredu sozial diferente bat eraikitzeko helburua dauka, segurazki ez da nahikoa izango, baina urrats bat da. Eta gero, bueno, basate baterako beken sistema ere aldatu da, demokratikoagoa bilakatzeko, inor ez adin gelditu ikasi gabe, edo ikasi nahi duen ikasi gabe, bere familiak bazdaukalako horretarako baliabide ekonomiko nahikorik, ez da? Eta alduntzea, bueno, espazio autogestionatuen kudeaketan ere, ez da? Gaztetxe pila bat sortu dira legintzaldi honetan, udal askok sinatu dituzte hitzarmenak eta bultzatu eta babestu egin dituzten hainbat kudeak eta autogestionatu diferenteak, eta bide horretan ere sakontzen jarraitu behar dugu. Bai. Orduan, hezkuntza aipatu duzu, feminismoa, gazteak hezkuntzan ere esan duzu medikuntza orain ikasketak publikoan daude, eta sistema ekonomiko sozialari dagokionez ere, bueno, jasangarritasunaren alde egiten duzue. Ba bai, iruditzen zait, oraindik benetan bide luzea daukagula eremu honetan, eta politika publikoak berpensatzea eskatzen duela. Jasangarritasuna ez da toten bat, baizik eta benetan politika publiko guztiek izan behar duten hortzemuga da. Nafarroan, nik esango nuke, urratsak eman direla, badaukagu aldaketa klimatikoari aurre egiteko estrategia benetan ona, esango nuke Espainiar Estatuan aitzindaria dela,
baina horrek eskatzen du, benetan politika publikoen erdigunean, bai personak eta bai gure ingurua kokatzea. Orduan niri atentzioa ematen dit, esate baterako, aldaketaren esparruan ere. Bastakit, jasangarritasuna hoan izan eta gero txete bezalako proiektu erraldoiak eta inguru giroa suntxitzen dutenak defendatu alizatea. Nik hori benetan ez dut ulertzen eta uste dute inori etzaiola buruan sartzen. Ibitzen zaite inguru giroa zaintzea ez dela soilik inpaktu txostenak egitea, baizik eta benetan gure eredu sozioekonomikoan eragina daukaten erabaki guztiak horri begira planteatzea. Onartu dugu hondakinen lege aurrerakoia. Ekonomia zirkularra jarri dugu martxan, ekonomia soziala ere izugarrizko bultzada eman zaio, eta azken batean sustatu behar dugun eredu sozioekonomikoa hori da, berrikuntza sozialean oinarritzen dena eta izugarrizko errespetua diona inguruari. Eta hor, energiaz hitz egin daiteke, energia berriztagarriekin egin beharreko politika guztiak eta azpiegituren politika ere goitik bera berpentsatu behar da. Eta hori da guk planteatzen duguna. Bai, gainera, ekologiak osasunarekin zer ikusi zuzena dauka eta horrekin ere kalitatezko eta doako osasun zerbitzuaren alde egiten duzue. Hoize, nik uste... Sistema uni, bueno, lehenik eta behin, Nafarroan bizi garen persona guztiek eskubide berberak izan behar ditugu. Bai osasungintzan eta bai arlo guztietan, baina osasungintzan bereziki, zentua jarri behar da, azken batean pasaden legegintzaldian Alderdi Popularrak eta UPN-ek onartu zuten murrizketako bat izan zelako pertsona migrantei, egoera administratibo irregularrean dauden personei osasunerako eskubideak entzea. Orain, gehiengo politiko eta sozial zabal bat dago hori bermatu nahi duena, martxan jarri da politika konkretu bat hori egiteko, baina oraindik, afinatu egin behar da. Eta azken batean, Auzitegi Konstituzionalak esaten diguna da, estatuan indarrean dagoen legeak denentzako balio duela. Eta Nafarroan, hainbat kolektibo ezin ditugula egoera hobean kokatu, Espainian denok berdinak izan behar dugulako. Horren kontra ere, argita garbi dago EH Bildu. Eta dozin kasutan, osasungintzari dagokionez, osasungintza denona da, oinarrizko eskubide bada, ezin da saldu, ezin da privatizatu, eta osasungintza gauza asko da. Ospitaletako sukaldeak privatizatu zituztenean, Nafar jendartearen osasunaren kontra jo zuten. Osasungintza publikoa defendatzea bada, baliabide nahikoa ematea, bada, privatizatuta eta espekulaziorako erabiltzen den negozio bat bilakatzea denontzako eskubide bat. Eta horrek eskatzen du langileen lan baldintza onak bermatzea, horrek eskatzen du gure osasun sistemak benetan erantzuna ematea momentu honetan daukagun jendarte gerota zarkituagoari, gerota gaixotasun kroniko gehiago dituenari, eta bar, eta bar. Eta beraz, iruditzen zait urrats batzuk eman direla, osasun publikoan, osasun komunitarioan, eta horiek garatzen joan behar dutela, eta askoz ere anbizio gehiagorekin politika publiko sendoak egin. Herritar guztien eskubideak bermatuz, izan ere, herritartasun unibertsala sartzen da zuen proposamenean, euskalduntzearen alde egiten duzue, baina internazionalismoa ere zuen programaren baitan dago. Bai, guk... Gizarte anitza da. Hori da, guk anistasun kultural, jatorriari dagokion anistasuna. Horre urrats batzuk eman arren, iruditzen zaigu askoz ere gehiago egin daitekeela. Guk planteatzen dugu esate baterako, Nafar gobernuan bizikidetzaren esparru horretan zerbitzu berezi bat sortzean anistasun kulturalaren kudeaketa egokia egiteko. Iruditzen zaigu, herritartasun unibertsalak horrek ere ezin duela totem soil bat izan. Kontuan hartu behar dugu, Espainiar estatuan indarrean ditugun legediak personak diskriminatzen dituela. Ley de extranjería delakoa, atzerritar legea, oraindik ere
indarrean daude konzertinak, Zeutan, Melillan, Mediterraneoan jendea hiltzen ari da, eta estatuen politika hori gaindituko duen bestelako politika propioak behar ditugu. Eta horretaz gain, gero gure artean ditugu, oso jatorri ezberdinetako personak, hoiei, eta ja, pasa behar dugu, integrazioa, zelako kontzeptu horretatik, benetako bizikidetza, eta elkar ezagutza horretara. Eta elkar ezagutza horretan, jakina, euskal kulturak izan behar du bere tokia, ze personek benetan, eta euskaldun hori askotan tokatu zaigu, atzerrira joan behar izatea, bai frankismo garaian, bai aurretik ere, eta euskal diaspora oso zabala da, munduaren luze zabalean. Eta persona hoiei, guk eskatu izan dugun bezala, eman behar zaizkie, bermeak, beraien kultura mantendu dezaten. Eta era berean, eman behar zaizkie aukerak, kultura propioan bizitzeko, elkarrekin bizitzeko. Eta hori, ez da posible izango, ez baldin badugu elkar ezagutzen, ez baldin baditugu aurriritziak alde batera uzten. Arrazakeriaren kontra, xenofobiaren kontra, ez bakarri diskursoa, baizik eta praktika zehatzak egin behar ditugu. Eta momentu honetan, nik benetan kezka handiz, ikusten dut Voxena, edo oroar, eskuineko alderdiek daukaten diskursoa, eta baita bere burua aurrerakoitza daukaten gobernuen, Pedro Sánchezen gobernua barne, praktika bera ere. Mediterraneoko tragediari, Espainiar estadua ez da gai erantzunik emateko. Beraz, iruditzen zait, badaukagula aukera politika propioak egiteko eta bizikidetzan urratsak emateko. Bai, politika propioak egiteko, hori ere zuen beste baloretako edo irizpidetako bat da, autodeterminazioa eta bai, erreferendumak, herri galdeketak, azkenean zer esateko duen hiritarrak, ez? Hori da, nik uste demokraziaren oinarrian dagoela politika publikoak herritarren esku ustea. Egia da, bizi dugun sistema demokrazia representatiboarena dela, ez dela demokrazia parte hartzailearena, baina hor jauzi bat eman behar da. Jauzi bat eman behar da, herritarren mandatua alik eta oberen bete dezagun ordezkari politikoek ere. Hartara, bueno, iruditzen zait urrats bat izan daitekela, berriki onartu dugun parte hartze demokratikorako legea, horrek aukera emango digu, bueno, herrialde mailako kontsulta herritarrak artikulatzeko ere, eta horiek baliatu behar dira. Niri burura datozkit, esate baterako, orain Bardeako tiropoligonoaren afera, beste 10 urterako kontratua luzatzeko momentuan gaudenean, Nafarroako ondare natural bat daukagu, eta interes militarren, gerraren interesen zerbitzura daukaguna. Nafarra herritarrok zerbait esan beharko genuke horren inguruan, edo atxeteren inguruan. Nafarrok prest gaude milioikada bat gastatzeko inondik inora ez doan tren batean, eta herritar gehienoi, en fin, oso gutxitarako balioko digun zerbaitentzat, Madrilera 20 minutu lehenago iristeko, interes orokorrari dagozkion eremuetan, herritarrok zer esan izan beharko genuke. Eta nola ez, baita, geure egoera administratibo eta juridikoaren inguruan. Guk Nafarroak erabaki dokumentua 2014an eman genuen argitara, eta hor oso garbi planteatzen dugu. Eta legintzaldi honetan, guretzat gakoetako bat hori izango da. Nafarrok badaukagu erabakitzeko eskubidea, Nafarrok izan behar dugu, Nafarrok nahi duguna, eta horretarako bideak artikulatu behar dira. Eta foru mejoramendua aldatu egin behar da. Eta aldatu egin behar da, eskubide demokratikoak jasota, eskubide soziala jasota, eta Nafar jendarteak babestuta. Ze hori, 1982an, Nafar jendarteak ez zuen bozkatu. Zeutakoa eta Nafarrokoa izan ziren bi autonomia estatuto bakarrak, Espainiar estatuan bozkatzera eraman ez zirenak. Eta hori ez da posible. Egun indarrean daukagun eredu administratibo eta juridikoa, Nafarroko ez dugu erabaki. Eskubide demokratikoak eta ere mai gaineratzen duzue konponbide demokratikoa gatazka politikorako. Hori da, aste honetan bete da urtebete etaren desegitea gauzatu zenetik. Nik uste, bueno, azken urtetan hainbat aukera
ireki direla bakea benetan eraikitzeko, ze bakea askotan ez da indarkeria eza, bakea indarkeria eza, baina askoz ere gehiago da. Eta etak bere jardun armatua eta indarkeria alde batera ustearekin, eta horrek ja urte batzuk baditu, ireki dira aukera batzuk bizikidetzarako, ireki dira aukera batzuk konsensu zabalak erdiesteko, baina ez dezagun ahaztu, oraindik gatazkaren konponbiderako hainbat elementu gelditzen direla, eta hainbat ondorio gelditzen direla konpontzeko. Preso nauzia hor dago, preso nauziak behar du konponbide demokratiko bat, ez da posible 200 gora preso izatea etxetik 100 kilometrora, ez da posible oraindik ere indarrean egotea salbuespeneko espetxe politika, biktimekin ere lanketa bat egin behar da, jakina, baina horrek ere eskatzen du biktima guztien aitortza eta reparazioa. Eta horretan ere kontziente izan behar dugu, biktima batzuek ez daukatela aitortza ofizialik, etengabe ari direla estatutik hemen ematen ditugun urrats guztiak atzera botatzen, konstituzionalak ja lege bat indargabetu zigun, berriki onartu dugu beste bat, ze hemen indarkeria etak baliatu du, baina estatuak ere baliatu du. Eta hemen ez da posible momentu honetan tortura pairatu duten herritarrak aitortzea. Ez da posible, hori ikertzeare. Ez da posible, txostenak egitea, torturak Euskal Herrian eta bereztekin Nafarroan, kasu honetan, izan duen dimensioa aztertzeko. Epaitegiek eta estatuko botere faktikoek alfombrazpian gorde nahi duten errealitate bada. Eta bake justo eraikitzeko, atzera bueltarik ez daukan egoera bat eraikitzeko, hori guztia askatu behar da. Korapillo hori guztiak askatu behar dira. Bestela, ari gara egoera edo modu faltsu batean izten afera hau. Eta benetan, denok daukagun borondatea, nik ez daukate zalantzarik badela indarkeriaren zikloari amaiera ematea, baina horrek eskatzen du konponbide integral bat. Bai, zauri asko irekiak daude oraindik, eta adibidez legislatura honetan ikusi da memoria historikoak leku garrantzitsua ere izan duela. Ba bai, bazen garaia. UPNek ez du atz bakar bat ere mugitu, eta PSNren laguntza izan du gobernu guztietan, baina PSNek ere, eta orain ahoa irekitzen zaie memoria historikoaz, baina ez batzuk eta ez besteek ez dute urrats bakar bat eman azken 20 urteetan. Pasan legintzaldiaren ondarretan lortu zen Nafarroko memoria historikoaren legea indarrean jartzea. Baina hori bere horretan gelditu zen, UPNek onartu zenetik ez zuen urrats bakar bat eman hori garatzeko, eta legintzaldi honetan urrats importanteak eman dira, ez bakarrik Nafar gobernuaren aldetik, baizik eta udal asko eta askoren aldetik. Eta nik hor, berriro ere, Iruñeko udala balorean jarri nahi dut, Mola eta Sanjurjoren ezurrak eraikin horretatik, kaidosetik, erorien monumentutik ateratzeak, daukan balio simbolikoak adierazten du borondate politikoa. Oraindik Frankoren ezurrak hor daude, eta Pedro Sánchezen gobernua mila buelta ematen ari da. Iruñan hori horrela egin zen. Zara eta gehiagiri gabe, eta horrek jende askorentzat izugarrizko esangura dauka. Nafar gobernuak ere urrats handiak eman ditu, DNA bankua egitea, desobiratze, ez dakite, 100 desobiratze egin dira legintzaldi honetan, programak martxan jarri dira, eskoletan memoria historikoaren ezagutza garatu alizateko, babes instituzionala eman zaio gai honi. Eta hori borondate sozial eta politiko baten isla da, eta bide horretan urratsak ematen jarraitu behar du. Ez dakit komentatu denetik zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun egiteke dauden, ez dakit, aferetatik oraindik atera ez dena? Bueno, bai, iruditzen zait legintzaldi honetan hainbat arlotan sakondu behar dugula, nik 2015-etik daukadan arantza bat, eta euskaldunok daukagun arantza bat behingoz ateratzeko momentua da. Euskararen lege berria eskatzen du aldaketaren aro historiko honek. Benetan frustrazio handia izan zen 2015-eko akordio programatikoan hori adostu ez izana. Iruditzen zaite legintzaldi honetan horretan, urrats batzuk eman direla hizkuntza politikan, jakina, gutxienez ez daukagu kontrako hizkuntza politika bat, UPNek eta PSNek egiten zuten moduan,
baina bueno, egin diren dekretuek eta eman diren urrats horiek behar dute estaldura legal oso bat eta estaldura juridiko oso bat. Eman dira urrats batzuk konsensurako bidean eta uste dut aukera hori baliatu behar dugula. Eta gure helburuetako bat izango da legintzaldi honetan euskaren lege berria zonifikazioa gaindituko duena eta Nafarroan bizi garen euskaldun guztioi eskubide berberak aitortuko dizkiguna. Aldaketak hori eskatzen du, ez da posible aldaketaren aro batean, berdintasunaz hainbeste hitz egiten dugunean, ekitateaz eta aukera berdintasunaz hitz egiten dugunean, oraindik ere UPNek eta PSNek egindako legeak indarrean jarraitzea. Orduan, maiatzaren 26an hitzordu garrantzitsua eta erabakigarria noski baietz, zen nolako aurreikuspenak dituzue? Bueno, esaten genuen 2015ean aukera historikoa genukala, ziklo aldaketa bat egiteko, eta lortu genuen, baina etzen kasualitatez gertatu. Jende askok, toki askotan, lan handia egin zuen eta borroka handia egin zuen hori lortzeko. Iruditzen zait, 2019 honetan eta maiatzaren 26an, beste hauteskunde historiko bat zuen aurrean gaudela. Eta ez dut esango ilala bizikoak direnik, baina benetan asko daukagu jokoan. Eskuinak eta erregimenak oro har, eskuinak eta alderdi sozialistak nahi dute, horretara dedikatu dira legintzaldi honetan, beren helburu bakarra da aldaketa etetea. Erregimen zarreko eredura bueltatzea. Eta aldaketaren indarrok erakutsi dugu badagoela beste modu bat Nafarroa eraikitzeko eta horrek bat egiten duela Nafarroa jendartearen gehiengoarekin. Eta autua berbera da, oraingoan ere, da erregimena edo aldaketa. Erregimena edo aldaketa eta ez dago tartekorik. EH Bilduk uste du ez dagoela tartekorik. Eta aldaketaren protagonistak ara. Geroa bai, Podemos, Izquierda Ezkerra eta EH Bildu. Eta hori da ezinbestekoa, gehiengo hori mantentzea ezinbestekoa izango da aldaketaren bideak aurrera egin dezan. Eta horren baitan iruditzen zaigu jakinda. EH Bilduk lau urte hauetan erakutsi duen ardura, erakutsi duen gaitasuna, bai ezberdinen artean akordioak erdiesteko eta bai ezkerreko ikuspegitik gobernuan eragiteko, horrek bultzada bat eskatzen duela. Gure helburua eta gure aspirazioa hori da, aldaketaren esparruan lidergoa izatea, aldaketaren esparruan lehenengo indarra izatea, eta guk beste gobernu eredu bat planteatuko genuke, lidergo konpartituak eraikitzeko. Eta hori da, azken batean jokoan daukaguna. Bestelako tentaziorik izan ditzakete beste batzuek, eta hor, bueno, Maria Txibitek bere burua presidente ikusten du. Maria Txibitek eta alderdi sozialistak beti egin duten autua egin beharko dute, edo aldaketak planteatzen duen hautagaia babestu, edo eskuina babestu. Maria Txibitek ez dio irabaztiko aldaketari. Eta hori da, beti izan duen autua, eta oraingoan ere izango duena, badakigu zer egin duen historikoki, eskuinaren makuldua izan. Ia oraingoan zer egingo luke, baina ni edozein kasutan konbentzituta nago, aldaketaren indarrok gehiengo hori mantentzeko aukera eta gaitasuna izango dugula. Ba, mila esker gurekin egon izanagatik. Ba, mila esker zuei. Hurrengora arte. Amaitzeko, keriketan atala eskainiko dizuegu eta honen barne edo honen baitan Arrosadiako hilabete kulturalari buruz hitz egingo digu Oiana Huertak. Urte asko daramatza prestakuntza taldean eta esan bezala berak kontatuko digu. Disfrutatu, eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar kontu gehiago, bihar arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.